Matxismoa harrotu eginda munduan zehar, eta horrek bi irakurketa ditu. Lehenengoa positiboa da. Feminismoa ondo egiten ari da bere lana. Izan ere, feminismo desberdinek eragina izan dute gizartean. Milaka pertsonak begiak zabaldu dituzte eta dagoeneko ezin diete desberdintasunei ez ikusia egin. Milaka emakumek kaleak hartzen dituzte. Estereotipoak baztertzen, etorkizuneko emakume liderrak hezten. Eta eremuak konkistatzen ari gara. Feminismoak kontzientzia kolektiboan eragin du. Mugimendu globala, iraultzailea eta geldiezina da. Bigarren irakurketa ordea negatiboa da. Izan ere, harrotzen den matxismoa, matxismorik garratzena eta psikopatena da. Edo hobeto esanda, betiko matxismo garratz eta psikopata da. Bere privilegioak galdu nahi ez dituena. Hain zuzen, politikan dugu. Gobernuko esparru askotan. Hedabideetan dago. Lanean, gure etxeetan ere. Isilik nahi gaituzte. Kaleetan segurtasunik gabe. Familia eta etxera zaintzera behartuta eta gizonen menpe. Feministok oso argi dugu. Ezin dugu atzera egin bide luzea baitugu oraindik. Horregatik hemen gaude. Matxismoaren aurrean, fasismoaren aurrean. Atzera pausurik ez. Nahi ez bagaituzte ere, ulertzen ez badute ere, beldurtzen baditu ere, hemen gaude. Estamos aquí por nosotras, por nuestras compañeras y por las que vendrán. No vamos a guardar silencio. No hemos nacido para callar. Beldurrik ez dugulako, hemen gaude. Estamos aquí porque nos queremos vivas y libres de violencia. Estamos aquí para demostrar el potencial de las mujeres, que estamos capaces de mucho. Estamos aquí porque merece la pena. Hemen gagoz, neguaitzik, zeuaitzik, gehuaitzik. Estamos aquí. Hemen gaude.